Egunon, Egunon. Larraiz, Baliño. Hementxe gaude, kontrastan, Araban gaude, eta Arenako udalerriko alkatea zera. Hori da. Eta, bueno, kurioso badana izatez, Zarauzarra zera, Zarautzen jaioa, eta hementxe zaude Arabako herri polit batean, alkate. Lehendabiziko galdera, Zarauztik Arenako bilbidean zer irabazi duzu? Zer dute antzerako Zarauzko Malekoiko paseoek eta kontrastako paisaiek? Zarauzko alkatea eta udalaza gonbidatu dituzu zure herri ezagutu eta gozatzera? Lehenik eta behin, alkatea baina Aranako lau herri txiki dira. Bai, dira Alda, Kontrasta, San Vicente, Uribarri beza. eta San Vicente, bai. Orain kontrastan gauden, ibizi naizen herrian, eta Zarauztik konparazioak egiterako garaian, ez dute zer ikusirik, no? Zarautz handia da, eta hemen biztanleekin eta familia bateko bereko kide bezala gabiltza, bai? Zertik, jendea gainez oso jende gutxi bizi da, ez? Kontrastan bertan. Bai, kontrasta bentan 40 pertsona gara, bai. Zarete? Hori da. Eta nola eman duzu Zarauztik onuntze etortzeko goitori, ez? Bikotea hemengoa da, eta bere familiak baserria du. Dauka, behiak dituzte, aragitakoa. Eta berarekin, nik ere ikasitakoa zerikusia dauka baserritarrekin, eta ona etorri nintzen den, gustura. Eta gustura bizitzen zara bertan? Bai, primeran. Eskerrik asko. Eta hori, eta beste galdera, Zarauzko alkatea gonbidatu duzu, honea? Oraindik ez. Ez duzu gonbidatu? Ez diote zer esan, ez dakit, ez da nik hemen nagoela. Agian denak ez, Gipuzkoar guztiak Zarauzti ezagutzen dugu, baino Arabako horrelako herri politak ez, Arabako politak diran, eta ze gutxi ezagutzen diran, ez? Ja, harremana daukat hemen Arabako herritako alkateekin, osea, bertakoak garenak. Alde batetik gertu bizi garelako, edo mendialdekoa garelako, bai. Eskerrik asko, Larraitz, erantzunagatik.